Arratsaldeon danoi, 2025ko urtarrilaren 30ean ohiko osoko bilkura deitu dugu, honako gai zerrendarekin. Lehenengo puntua 2024ko abenduaren 26ko bilkuraren akta onartzea. Onartu egiten da. Bigarren puntuan, alkatetzaren dekretuen kontrola. 2024ko abenduaren 19tik 25ko urtarrilaren 24 arte. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Hirugarren puntuan, tokiko gobernu batzarraren erabakien kontrola, 2024ko abenduaren 23tik 25ko urtarrilaren 13 bitartekoak. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Laugarren puntuan, Zarauzko udalaren araugintza plana 2025 urterako. Amaia, arratsaldeon. Arratsaldeon. 39/2015 legeak urriaren bateko administrazio publikoen administrazio prozedura erkidearena 122. Artikuluan esartzen du udalak urtez urte araugintza plan batean zehaztu beharko dituela hurrengo urtean onestekoak diren erregelamendu ekimenak. Udal departamentuek egindako proposamenak oinarri hartuta, Zarauzko udalak araugintza plana egin du 2025. Urterako. Hori guztia kontuan hartuta eta antolakuntzako informazio batzordeak aurrez irizpena eman ondoren, udalbatzarrak aho batez edo gehiengoz honako hau erabakiko du. Lehena, 2025. Urterako Zarauzko udalaren araugintza plana onartzea. Eta bigarrena, onartutako araugintza plana udal web orrian argitaratzea. Eta jarraian zehazten da araugintza planaren edukia. Eskerrik asko, Amaia, txanda zabalduko dugu. Ion, arratsaldeon, zure dita. Bai, arratsaldeon. 2025 birako araugintza plan hau badakigu plan badala eta aurretik itzen genuen bezala alda daiteke eta gauza batzuk egin da beste batzuk ez, eta gero beste batzuk sartu baita ere urtean zehar. Hala ere ikusita ze puntu edo ze arau aldatzeko edo sortzeko interesa edo intentzioa dekazuen hainbat puntu aipatu nahiko genituzke. Alde batetik batzuk lehen urtean bazeuden egin etzianak eta urten berriz sartze dianak eta guk horren aldeko autu egite dunak, berritzeko edo eguneratzeko aitako bat da, animaliak eukitzia eta bestea arotze duenen ordenantza. Hau esan bezala aldaketa egiteko proposamena dago, mai gainean, honek atal desberdina azka animaliei buruz, ondo dakizuen bezala, alde batetik ongizatea eta honen zaintza nola izan berdun, eta badago beste bat azken aldian nahiko garrantzi hartzen edan gure herrian eta da txakurren atal espezifiko bat. Uste dugu azken hau ondo hausnartu beharrekoa dela, herritarren arteko elkarri bizitzan eragin zuzena baitauka azken aldian eta hori ondo bideratzeko. Beste bi atal edo beste bi arau ere aldatzeko edo eguneratzeko intentzioa dakazue, diala alde batetik Zarauzko dela etxebizitza tasatuak arautzeko ordenantza eta bestetik lokalak etxebizitza bihurtzeko ordenantza. Gai hauek azken aldian pilpilean dauden gaiak dira gure herrian, batez ere Zarautzen daun etxebizitza arazoakin. Ezinbestekoak ikuste ditugu aurten hauek burutzea eta ez aurreko urtean bezala ez egin gabe ustea. Hemen ez da soilik etxebizitzeak eraikitzea, baizik eta hauen prezioa mugatzea eta herritarrek etxebizitza duina prezio onargarri batean izatea. Bi hauen lanketa orain martxan daun parte hartze prozesu baten, Amalur Parkean prozesuan ondorengo parte hartze batekin abiatuko duzuela esan zen iguten, baina uste du gaurtik hasi daitekela lanketa egiten eta badako denbora gaur bertan lanean hasteko honekin. Beste planen bat, lehen urtean bazeon plangintzan eta gero etzan egin, adibidez, kale salmenta arautzen duen ordenantza. Batzordera honei buruz galdetu genizuen, eta gaur deguna oraindikan esantzunik ez dauna jaso, orduan berriz galdera luzatze dizuegu. Zergatik etzen egin lehen urtean kale salmenta arautzen duen ordenantza eta urten planteatu ere ez da egiten. Beste arau bat lehen urtean presaz uda aurretik aldatu behar izan genuena, ordenartzen erabilaren ingurukoa izan zen udaldian, eta hori jarrita dago aurtengo urtean. Uste dugu, aipatu genizuen bezala, jada hasita egon bertzula lanketa honek, aurreko urtean udan presaz aldatu behar izan genuelako, eta bertan jarri izan genuelako uda ondoren asko ginela lanketa egiten. Eta ez dugu pausurik ikusiko gutxienez, eta horrekin albezain azkarrean jartzea eskatzen dugu. Eta azkenik, zerrenda guzti hontan, faltan botatze duen beste lanketa bat ere aipatu nahiko genuke. Batzorden ere aipatu genizuen, eta da lokal komertzialak apartamentu turistiko bihurtzeko ondor ordenantza bat edo arautegi bat ezartzea zehazki. Gure herria badakigu herri turistiko bat dela, baina azken hilabete eta urtetan gertatzen nahi dana gure kaletan eten beharra dago.
kaleak merkataritza kaletatik logela kaletara pasatzen ari dira. Eta apartamentu hauek ezartzeko arautegi bat beharrezkoa dela garbi daukagu. Lokal komertzialetan irekitzen ari diren apartamentu turistikoak bi esparrutan eragite du. Alde batetik komertzioan bertan komertzioa desagertu egiten delako, eta beste batetik turismo plazen neurri gabeko igoeran. Batzardoan, aipatu genizuen gai hau, eta erantzuna etxebitzaren parte hartze prozesu horretan, hortik ateratzen zenaren arabera, zerbait agian egin zitekeela erantzuntzen duten. Baina gure ustez, oso gai desberdinak dira bi hauek. Alde batetik etxebitza dazkau, jendearen bizitok iguneak direnak, eta besteak apartamentu turistikoa dazkau, negozio direnak. Hauela, puntu hontan, hasten ditu ingo gea. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Jon. Garbine, arratsaldeon, lehen txandan zure da hitza. Eskerrik asko, Javier, arratsalde guztioi. Bueno, batez ere zentratuko naiz hirigintzak ikusi daukaten udal ordenantzen inguruan aipatu dian puntuetan. Egia da, lokalak etxebizitza bihurtzeko ordenantza eta udal etxebizitza tasatuak arautzen dituen ordenantza bigarren urtez daramagula araugintza plan honetan, baina egia da baita ere, parte hartze prozesu bat lotuta lanketa hori egiteko asmo genukala, eta parte hartze prozesu hori aurten egingo dela. Hori egiten danean, borobilduko dira ordenantza horiek, horrek ez du esan nahi lanketa hasi ez danik. Teknikoki identifikatuta daude, hainbat aldaketa behar, bai lokalak etxebizitza bihurtzeko ordenantzan baitan, eta baita udal etxebizitza tasatuak arautzen dituen ordenantzan, eta lanketa tekniko hori hasi da nolabait. Egin behar dana da orain, herritarrekin partekatu bereien ikuspegia txertatzeko. Eta esan izuen bezala, asmoa da, aste santua pasata, bai apriletikan, San Pelaioak bitarte, eta arte hortan egitea parte hartze prozesu hori. Apartamentu turistikoei dagokienez, egia da, etxe bizitzaren inguruko azterketa zela aipatzen dugula, baino azterketa hortan nik ala eskatuta, aztertu zen baita, solairuaren inguruko azterketa bat egintzan, nolabait lotuta dagolako, lokalak etxe bizitza bihurtzeko ordenantza horrekin, eta interesgarria irutzen zaigulako baita ere, solairu horietan etxe bizitzak egin daitezken, edo zer egin, edo ezin daiteken eztabaida hori mailan gainean jartzea. Eta apartamentu turistikoen ordenantza bat ez da sartu araugintza planean, ez dakigulako ordenantza bat beharko dan. Agian behar dana plan orokorraren aldaketa bada, eta hori ez dago araugintza planean, orduan ez da egokia sartzea ordenantza bat egingo dan planifikazio bat, ez dakigunean zemotatako arauak jarri beharko dian. Eta esan dezun bezala, eta batzordean aipatu zen bezala, dokumentu bizi bada araugintza plan hau, eta ez dauka derrigortasunik, eta betire da plangintza bat aldatu daitekeena, beharren arabera, sortzen den beharren arabera, eta egiten den parte hartze prozesu horrek esango digu beharra dagoen edo ez, hori txertatzeko edo plan orokorren aldaketa bati heldu beharko digun. Eskerrik asko Garbine, bigarren txandan, Inazio, arratsaldeon zure da hitza. Arratsaldeon, pixkat Jonek nituen aportazio erantzunez, baita ere ingurumen zinegotzi eta kirol zinegotzi izan aldetik. Alde batetik, animalien ordenantzari dagokienez, badakigu gaur egun lege berriak ezarritako, lege aldaketak direla eta araudi aldaketa direla eta ordenantza gu egin beharra dagoela, eta aurten pentsatzen dugu aurrera emango dugula. Baita ere hondartzako ordenantzari dagokienez, hemen departamentu batek baino gehiago parte hartzen du, departamentu ezberdinen lana da, orduan badakigu horrek denbora ematen duela. Orain hasiko gara, espero dugu udararako egina dagoen, eta hori ikusiko dugu hurrengo hilabetetan. Eta beste bi ordenantzei dagokienez, bai lokalak etxebizitza bihurtzeko ordenantza, eta Zarauzko udal etxebizitza tasatuak arautzeko ordenantzei dagokienez, gure postura irmoa da, zarauztarrek
badakigu zailtasuna dituela etxebizitza bat lortzeko zarautzen, lanean ari gara, horretarako ordenantzez gain, legealdi honen bukaeran, pentsatzen dugu ja, azken urte hauetan 1000 etxebizitza baino gehiago eginak egotea, non hoien 170 baino gehiago, protekzio maila bat izango duen. Horrek erakusten du benetan zein den gobernu honen postura, nola egiten dugun lan, eta gure nahietan dagoela, zarautzen etxebizitza merkatua hobetzea. Besterik ez, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Inaxio, Jon. Bueno, bukatzeko, bigarren txandan, aipatu nahi dut eta berri eman nahi dut, datorren hilabetean, otsailean, Zarautze sekula eskainidan etxe bizitza kopuru handiena alokairuan, deialdia egingo dula Jaurlaritzak, otsailean, salberdingo etxe bizitza alojamendu zuzkidura bizitokiak esleitzeko prozedura martxan jartzeko. Hori otsailean aurreikusten du, urbanizazioa bukatzen ari da Salberdinen, gure etxe bizitza planak aurrera darrai, eta esan bezala adi egon danok, ze otsailean zehar aurreikusten da Jaurlaritzak zabaltzea izen emate EPA eta baldintzak, batez ere gaztei zuzendutako, 25 urtetik berako gaztei zuzendutako, zuzkidura bizitokiak esleitzeko prozesua jarriko dalako martxan, izen ematea barne, otsailean zehar. Eta esan bezala, 60 etxe bizitza alokairuan izango direan moduan eta prezioetan eta baldintzetan, gaztei zuzenduta berri ona eta nolabait gure etxe bizitza politika balioan jartzen duen emaitza bat da. Esan dut gazteentza zuzenduta. 35, vale. Gazteentzat zuzenduta 35 bera. Hala ere, hau da Jaurlaritzak aurreratu digun beraiek etxebizitza sailak erbango duen prozesua da, baina nola otsailean zehar izango dan, uste dut komenigarria zala plenoan azaltzea, xehetasun guztiak, Euskal Herriko aldizkari ofizialean iragarri ondoren, bai etxebidek, bai Jaurlaritzak, eta nola Zarautz lurreke zabalduko dituelako. Baina, azpimarra, otsailean izango da. Eta hori esan da, bozkatu egingo dugu 4. puntua. Zarautzko udalaren arogintza plana 2025 urterako onartzearen aldeko bozkak, 12. Abstentzioak 9 onartu egiten da. 5. puntua. Zarauzko udaleko dirulaguntzen plan estrategikoa 2027 urterako 25 aldaketak. Amaia, mesedez. Udalbatzarrak 2024ko urtarrilaren 25ean egindako bilkuran Zarauzko udaleko dirulaguntzen plan estrategikoa 2024-2027 urterako onartu zuen. 2024 urteko erazkin gisa, urte horretako aurrekontuan jasotako zenbatekoak jaso ziren. 2025 urterako eta aipatutako planaren 16. artikulua kontuan izanik, 2025ko aurrekontuan jasotako zenbatekoak aztertu behar dira eta 2024an onartu eta hala badagokio aldatutako zenbatekoak kontuan hartuta dagokion konparazioa egin behar da. Izan ere, aldaketa esanguratsua ez bada, udalbatzak aurrekontua onartzeko hartzen duen erabakia nahikoa izango da planaren aldaketari estaldura emateko. Aldiz, aldaketa esanguratsuak egin behar badira, 20.000 eurotik gorako eragin ekonomikoa duenean eta gainera 120 gorako aldaketa dakarrenean, beharrezkoa izango da udalbatzak plan estrategikoa aldatzeko berariazko erabakia hartzea. Aurrekoak kontuan izanik eta antolakuntzako informazio batzordeak aurrez irizpena eman ondoren, udalbatzarrak aho batez edo gehiengo honako hau erabakiko du. Lehenengoa, honako aldaketa esanguratsua hauek onartzea 2025erako. Norbanako diru laguntzak 60.000 eurotan eta diru laguntza Urola komunikazio taldea 39.000 eurotan.
Bigarrena, 2025ko ekitaldirako planaren eranskinak osatzen dituzten gainerako zenbatekoak bat datoz 2025ko aurrekontua onartzeko 2024ko abenduaren 26ko erabakian ezarritako zenbatekoarekin. Eskerrik asko, Amaia, txanda zabalduko dugu. Eider, arratsaldeon, zure daitza, lehen txandan. Hau da, bai, arratsaldeon. Puntu honetan, hauek esan duen bezala, diru laguntza planaren aldaketa bozkatu behar deu, eta hain zuzen, duela urte bete onartu genuen 24-27 aldirakoa. Horrelako aldaketak, hauek esan duen bezala, nein berrezaten dira, baldin eta 20.000 eurotik gorako aldaketa baldin badia, edo guztizkoa 100.000 baldin badia. Alegia esanguratsuak dianean. Kasu honetan bi aldaketa daude, norbanakoen diru laguntzak eta gukari ematen zaion diru laguntza. Norbanako ematen zaien diru laguntza horretan, esan dezakegu ajuste bat izan dela eta beste urtetan ez zianak erabiltzen, egokitu egin dara edo errealitatera doitu egin dezuela. Ados gaude. Gukaren diru laguntza erdira jeistarekin berriz, hau guztiz zuen erabaki bat da, eta esan genizuen bezala ez gaude ados. Eta honetaz hitz egin genuen aurreko udal batzarrean. Baina berriz, errepikatu egingo dut, uste baiteu gaia nahiko guretzat kezkagarria dela. Eta hitz berdinak erabiliko ditut. Gukak gure eskualdea ikustarazten du. Gure herrian eta auzoetan gertatzen den dinamika zabal eta beratxari ahotsa jartzen die. Zarauztarrekiko hurbil daude. Baita zarauztarrok antolatzen ditugun ekintzetatik ere. Txikitik herri hau egiten dia dutenei ahotsa jartzen die. Eta gainera euskera hutsean. Ez gaude ados hartu dezuen erabakiakin. Ta berriz esangoet kezkagarri duten zaigula zuen jarrera. Uste baiteu, honek herritarrengan eragina izango duela. Eta zehazki, pentsatzen deu gaur hemen grabatzen ez baldin badaude gukakoak, horren ondorio bat ere izan daitekela, beraz herritarrengan izan dezakela eragina. Eta hau esan da, gure bozka kontrakoa. Eskerrik asko, Eider. Garbine, lehen txandan, zure hitza. Gaur onartzera guazen diru laguntzen plan estrategiko honen aldaketak helburu duena da plan estrategiko hau onartu dugun aurrekontura egokitzea. Besterik ez gea berriz aurreko eztabaidetan hasiko eta berez egin beharra daukagu aurrekontuarekin bat etor daitezen. Eskerrik asko, Garbine, bigarren bueltan. Bozkatu egingo dugu beraz, bosgarren puntua. Zarauzko udaleko diru laguntzen plan estrategikoa 2024-2027 garren urterako, 25 aldaketak onartzearen aldeko bozkak. 12. Abstentzioak, aurkakoak, 9. Onartu egiten. 6. puntu ora heltzen gara ontaz, eskari galderen txanda. Eskari galderarik ez badago, arratsaldeko 7 eta 18 minutu diranean bukatuta ematen dugu gaurko udal bata. Eskerrik asko danoi, gabona pasa.